significativo y relevante. En este sentido, para el próximo curso académico, todas las familias monoparentales o en situación de monoparentalidad dispondrán de la escolarización con carácter gratuito. Además de las familias monoparentales o en situación de monoparentalidad, en la tarifa general se incorporan dos nuevos tramos generales de renta a la gratuidad, el tramo 5 y el tramo 6. Nafarroako gobernuak eta euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute Euskarak 365 egun programa berriz ere gauzatzeko. Programa honen 6. edizioa izango da honakoa eta bere helburu nagusia bada gazteen artean euskararen erabilera soziala sustatzea. Hitzarmen honek 155.000 euroko diru partida izango du arte eta herritarrekiko kontseilaria den Ana Oiok eta euskaltzaleen topaguneko zuzendaria den Oskar Zapata adierazi dutenez, instituzioen eta euskarabidearen eta euskararen eragileen arteko lankidetza ezinbestekoa da euskara bultzatzen jarraitzeko. Euskaren bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago balio ere importante bat eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko, ezta? Gogoratu nahi dut, konpromisoaz hitz egiten duen gobernu akordio batekin hasi genuela legealdia, Nafarroko errealitate kultural eta soziala babesteko konpromisoa, euskarak mundura irekita gizarte gisa dugun balioa biderkatzen duela iruditzen zaigu. Gure erkidegoari balioa eta aberastasuna ematen dion komunikazio tresna da. Badirudi Nafarroako gobernua eta sindikatu medikoa akordio batera iritsi direla. 17 egun greban eman ostean, ostiralean greba bertan bera uztea erabaki zuen sindikatuak eta zirriborro bat sinatu dute haien artean. Bertako bi neurri garrantzitsuenak urratuak dira. Alde batetik lan-karga mugitzea, hau da, egunean 32 paziente eta bakoitzeko 12 minutu esletzea, eta beste alde batetik 400 euroko soldata egoera. Hori bai, esklusibotasuna akordio honetatik kanpo geratu da. Gogoratu behar dugu hauxe izan dela neurri polemikoena eta osasuneko intersindikalak eskatu zuela esklusibotasuna mantendu dadin. Hala ere, akordio hau guztiz sinatutzat emateko parlamentutik pasa behar da eta sindikatu medikoak adi egon zeren eta abisatu du martxoaren 15ean neurri hauek bete ez badirela berriro hasiko dutela greba mugagabea.
Artzen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxe bizitza. Zateros ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Ahí va que se atropellan entre ellos. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak hurrengo asteetan lantaldea osatuko dute Gasteizko errefuxiatuentzako zentroaren gainean sortzen diren zalantzak argitzeko. Hala iragarri du Denis Itsasok, Espainiako gobernuaren ordezkariak EAEn. Otsailaren 16an EAJak eta PSEek legebiltzarrean lantaldea osatzea adostu zuten. Konpromiso horren arabera, bi alderdiek Madrilgo gobernuarekin batera elkarrekin lan egingo dute EAEko modeloarekin bat datorren errefuxiatuen zentroa eraikitzeko. Izan ere, Denis Itsasok argitu duenez zenbait errefuxiatuentzako zentro eraikiko dira estatuan, eta gobernuak erkidegoekin eta udaletzeekin lan egin nahi du desadostasunak ez izateko. Es un grupo de trabajo mixto entre el Ministerio y el departamento que dirige Nerea Melgosa y en el que se van a poder tratar los diferentes elementos que puedan conformar la atención integral a estas personas, que como digo, no todas están en manos de las competencias estatales. Aurreikuspenen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Gaixotasun mentala duten pertsonen eta zenideen Arabako elkarteak, ASAFESek eta Vital Fundazioak ikastetxeetan nerabeen osasun mentala sustatzeko eta suizidioa saihesteko gida aurkeztu dute. Arabako 3 ikastetxeetan lan egin dute, Bastidan, Murgian eta Agurainen hain zuzen ere. Bertan proiektu pilotu eginda eta prestakuntza eskaini zaie irakaslei eta ikaslei. Material hori egiteko Aidatu Suiziologia Euskal Elkartearen laguntza izan dute. Materiala irakasleentzako gida izango da, ikasgelan osasun mentala sustatzeko eta suizidioaren prebentzioari heltzeko jarduerak lantzeko.
Azaldu dutenez 2021-2022 ikasturteaz geroztik, ikastetxe askok laguntza, aholkularitza eta kasu batzuetan prestakuntza eskatu dute. Izan ere, ideia suizidak adierazten dituzten ikasleak ugaritu dira, baita jokabide autolitikoak dituztenak ere. Gida arrisku egoerak identifikatzen saiatzen da, eta egoera horien aurrean ikastetxeetako langileek agintaritza eskudunek ezarritako protokoloa edo estrategia aktibatu beharko dute. Gida horretan, irakasleek eta hezitzaileek ikasleen ongizate emozionala sustatzeko baliabideak aurkituko dituzte. Besteak beste, osasun mentalaren kontzeptua, gaixotasun mentalari eta suizidioari buruzko mitoak, jokabide suizidaren faktoreak eta babesleak eta laguntza baliabideak. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, Justu Nazioarteko Energia Agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurko ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina Energia Agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriek bezalako iturriekin CO2 isuriek mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunda handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako estatu batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere gorazko bidean dira. Horren aldeko apostu egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Europako ziurtapen estandarizatu bat bada eta Europa mailan edo iparraldeko herrialdekin bateratsu edo jokatzen ari ganen sensazio bat bada, ez? 2010an Hernanin abiatu zen zero zaborreko ibilbide hori, ekimen desberdinak eta martxan jarrita eta esandakoa, ez? Hau bada, honek poza eta eragiten digu sensazio bat bide honean goazena eta indarra ematen digu bide hortan jarraitzeko. Frantziako herritarren ia 70%ak gaitzesten du Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma. Leiurnal Dudimantze egunkariak argitaratutako datuak dira IFOP aholkularitza enpresaren inkesta batetik atera direnak. Parisko gobernuak pentsio sistema erreformatzeko egindako proposamena, besteak beste, erretiro hartzeko eskubidea, 72 urtetik 74 urtera handitu nahi du, 43 urte eskotizatzea eta aurre erretiroak zigortzea. Proposamenaren kontra mobilizazio oso jendetzuak egin dituzte Ipar Euskal Herrian eta Frantzian urtarrilaren 19an abiatu zituzten protestak eta indartuta jarraitzen dute. Gobernuak baina reformari eusten dio eta Macronek ziurtatu duenez pentsio sistema bermatzeko lan gehiago egin behar da. On appelle les carrières longues, les gens qui travaillent la nuit, avec du froid, avec des charges. On prend en compte ces différences dans le calcul. Mais dans l'ensemble, les gens savent que oui, il faut travailler un peu plus longtemps, en moyenne tous, parce que sinon on ne pourra pas bien financer nos retraites. Et à écouter nos compatriotes, si on ne travaille pas plus longtemps, quels sont les 2 autres moyens de faire? Prendre plus d'argent à ceux qui travaillent, les cotisations. J'ai pas compris que les gens avaient du gras. Non. Joan den astean, Frantziako Asamblea Nazionalera heldu zen lege proiektua eta martxoaren 2 aurrera iritsiko da senatura. Bi astez lege berria eztabaidatzeko. Bada, sindikatuek martxoaren 7an lurralde osoa gelditzeko deia zabaldu dute.
Geroz eta etekin gehiago aten nahi daue banketxeak, geroz eta plantilla murriztuagoarekin. Gero eta langile gutxiago gaude. Presio komertziala nabarmen handitu da, eta talentu handiko langile askok alde egiten dute baldintza ekonomikoak okertu direlako. Gauzak horrela, langileok muturreko egoera bizi dugu. Orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko, eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko, eta gaur egun egora asko ezberdina da. Lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Hau egiteko Euskadiko segurtasun publikoaren sistema ondo ezagutzen duten profesionalen talde zabal batek hartu du parte. Prozedura honek ez du aztertzen ez agintzen udaltzaingoi armak ematea esan dudan bezala. Ez da armen edukitze horiek inposatzea ere. Dokumentu hau bideratuta dago udaltzaingoak erreferentzia prozedura bat izan dezaten. Azken urteotan modu individualean baliabide teknikoen eta defentsiboen kudeaketa landu duten erakunden ezagutzan, oinarrituta esperientzian eta jardunbide egoikituetan araututa. Bai aplikazio esparruan argi geratzen da Euskadiko udaltzaingoen segurtasun publikoaren jarduera arautzen duen ordenamendu sektorialetik ondorioztatzen dela agentek izan ditzaketen baliabide teknikoak eta defentsarako baliabideak ezarri behar direla. Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Otsailaren 16an batzar deitua zuen elkarteak, eta aurreikuspenen arabera urtarrilaren 26an alde guztiek adostutako estatutuen inguruko proposamena onartzea espero zuen. Hala ere, bilera baino 4 ordu lehenago eta abizurik jaso gabe, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak berridatzitako beste dokumentu bat jaso zuen. Astelehen honetan bildu dira eztabaidatzeko aldaketa horren aurrean zer egin. Azkenean, martxoak 3 elkarteak urtarrilaren 26an adostutako hitzarmena onartu du. Gainera, iragarri duenez, Memoria Gara ekimenak bat egin du asanbladan hartutako erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin-betiko eman zioten, eta horrela onartuta orain martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau, eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan, eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Salatzen duenez, helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen. Eta horren ordez, dokumentuak dioenez xedea izango da 1976ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoria zikerketa, dokumentazioa eta inventarioa egitea. Gauzak horrela elkarteak erakundeei eskatu die aurrera egin dezaten martxoak 3 memoriagunearen sorrerarekin. Txileko sute aktiboen kopuruak behera egin du, 53 dira orain, eta larrialdia euste fasean finkatu du gobernuak. Hala ere, eguraldiagatiko alertak indarrean jarraitzen du hegoaldean, temperatura altuengatik, eta haize ufada gogorrengatik.
Klima baldintza txarrak, basoak babesteko kudeaketak eta ura lortzeko arazoek egoera larriagotu egin dute. Honen aurrean gobernuak azpimarratu du segurtasun neurriak indartuko dituztela, mehatxatutako eskualdeetan, prebentziozko patruiekin eta kontrolgune bereziekin. Azken egunetan, egoeraren hobetzearekin beste eskualdetatik joandako suhiltzaile voluntarioak pixkanaka euren etxeetara bueltatzen ari dira. Eta bukatzeko voluntario hitza azpimarratu nahiko nuke, sutea kontrolatzeko lanetan brigadistak daude, batetik nazioartetik ere joan direnak, baina bestetik suhiltzaileak daude. Eta gurean ez bezala, Txileko suhiltzaileen taldea ez da profesionala, voluntarioak dira, eta ez dute ordainsaririk jasotzen. Kasu honetan gainera, erretzen ari diren eskualdeetan bertan bizi dira asko. Txileko hondamendiei aurre egiteko eta hauei erantzuteko Zerbitzu Nazionalaren azken txostenak jakinarazi du 26 hildako egon direla suteen ondorioz eta 435.000 hektarea erre direla. Fruta ekoizleen nazioarteko federazioko presidentea den Jorge Valenzuelak esan du zenbait eremutan ekoizpen lurrek 6 eta 10 urte beharko dituztela lehen eratzeko. Hori gutxi ez, eta 1.500 etxebizitza baino gehiago erre dira, eta 6.000 lagun kaltetuak izan dira. Gobernutik jakinarazi denez, gutxienez, 31 pertsona atxilotu dituzte suteekin zerikusia izateagatik. Zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut sumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sinesten elemele paganoak. Bada haitzulo sakon bat oihanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxeman du. Ez dut ipuinetan sinesten. Katapulta Tour Gipuzkoaren 8. edizioak formakuntza programa eta entxeguguneak izango ditu nobedade gisa. Katapulta Tour Gipuzkoa musikako eta formatu txikiko arte eszenikoetako programa da, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura lankidetza, gazteria eta kirol departamentuak eta Kutxa Fundazioak bultzatzen dute. Programa honen asmoa da balioan jartzea eta sustatzea Gipuzkoako talentuak. Katapulta Tour programak Gipuzkoako talentuak balioetzi eta bultzatu nahi ditu, gaztei arreta berezia eskainiz, musikaren eta arte eszenikoen esparruan, eta Gipuzkoako eszena dinamizatzen lagundu, klubak eta antolatzaileak lagunduz. 8. edizionetan gainera aurkeztutako proiektuen errekorra gainditu da. 125 musikakoak eta 33 arte eszenikoetakoak. Horietatik baina 10 artista izango dira 8. edizionetan parte hartuko dutenak. 8 musikaren atalean eta 2 arte eszenikoetan. Halaber programa Donostiako jazaldiaren 58. edizioan izango da. Jazaldiaren tokiko taldeak aukeratzeko prozesuaren parte diren tokiko 15 artisten nahiz 10 artista finalisten emanaldia babestuko baititu.
Hautatutako artistei Gipuzkoako hainbat gunetan 4 emanaldi egiteko aukera ematen zaie. 400 euroko konpentsazio ekonomikoarekin emanaldi batengatik eta promozio bide bat grabatzeagatik. Gainera bere lanak zabaltzeko lan garrantzitsua egiten da. Bestalde, aurten berrikuntza nagusi gisa prestakuntza programa bat egongo da, eta entxatzeko espazioak erabilgarri izango dituzte hautatutako proposamenek, are gehiago babesteko profesionalizaziorako bidean. Gainera, aurten Kutxa Fundazioko kluba aretoa ere espazio eszenikoen artean izango da. Eguneko 12:30 direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean dugu Xabier Lertzundi Hernaniko alkatea, kaixo eta ondo etorri, gurera. Kaixo, abarrean eskerrik asko. Tira, Hernanitik iritsitako azken berrien bueltan, ez bada bat, ez, bereziki posgarriena izango dena udalerriarentzat, zero zabor ziurtagiria eskuratu du udalerriak berak, ez zer suposatzen du honek? Bueno, bada, pozgarria, zuk esan duzu bezala, albiste pozgarri bat bada, eta bada, urte hauetan egindako lanaren rekonozimendu bat, ez? Zero hondakin hiri izatea da Europako ziurtapen estandarizatu bat bada, eta Europa mailan edo iparraldeko herrialdekin bateratxu edo jokatzen ari ganen sensazio bat bada, ez? 2010an Hernanin abiatu zen zero zaborreko ibilbide hori, ekimen desberdinak eta martxan jarrita, eta esan dakoa, ez? Hau bada, honek poza, eta eragiten digu sensazioak bide honean goazena, eta indarra ematen digu bide hortan jarraitzeko. 10 urte esan duzu, ez da gutxi, ez da hor prozesua konplexuare izan da, luza izatea ez aparte? Bueno, neurri batzuk jakina da, ez? Ez dia erresak izan, hondakinen kudeaketa bada sistema oso konplexua dana, kantitatez aparte, horren atzean kudeaketa lan handia da olako, baino pausoz pauso junga eta ikusi dugu, eman ditugun pausoia ikonak izan diala. Hor, bestak beste, atezatekoa ere aipatu genezake, beste hainbat kontu ziurrenik ez martxan izango dituzuen, nolakoa izan da herritarren jarrera azken 10 urteotan ez gauza asko ikasi ingoz zituzten baita ere? Bai, ekimen desberdinak egon dira, segurazki atezatekoa da, neurririk eta handiena hartu zana 2010an, ez? Ohitura aldaketa bat suposatu zuen bere garaian, herritarrak egin behar izan genuna, eta gaurkoz gaude udalak egindako apostuei esker, baina batez ere herritarrek eta enpresek egin duten lanari esker egunerokoan, ez? Eta horri esker lortu dugu ziurtagiri hau. Atezatekoak argi erakusten du, oinarrizko bilketatik abiatu behar dela birziklapen on bat egin ahal izatea, eta atezateko datuek argi erakusten dute sistemarik eta eraginkorrena badala, ez? Datuak aipatzearren, ez? Errefusa edo bereizi ezin den frakzio hori urteko Hernanin biztanleko sortzen duguna edo bataz bestekoa sortzen dena Hernanin 175 gutxiago sortzen da, ez? Orduan, ez da guri gehiago gustatu edo guk alde egiten degula bakarrik, datuak beraiek ere erakusten dute efizientagoa badala, ez? Eta zero zabor izataren bide horretan ez, zer beste kontu duzu esku artean?
Badaude ekimen desberdinak, ez? Segurazki etxeko bilketan eta jartzen dugu atentzio gehiena, baino industriaguneetan ere Hernaniko udala hasi ginen bertako bilketa zuzenean egiten, ez? Hor ere atez-ate jasotzen ditugu hondakinak industrian, ez industria hondakinak, horiek hortara dedikatuak dauden edo enpresek egin behar dutelako, eta hor ere enpresei beste inun egiten ez dan moduko bereizketa egiten da oinarrian, ez? Datuak oso onak dira enpresetan eta lortzen ditugunak ere, eta hor bai martxan daukagu jarrita sortzez besteko ordainketa, ez? Hau da, zenbat eta gehiago sortu, ordun eta gehiago ordaintzen dute enpresek, ez? Hor ere badago prebentziorako neurri bat ere hartu, ez? Zenbat eta gutxiago sortu beraz, ordun eta gutxiago ordaindu beharko dalako tasa hori. Interesgarria bada, eta horrekin ez behin ziurtagiria lortuta hor, izarren kontu bat badago erdian ez, 5 izar dira guztira, 3 eskuratu dituzue, beraz oin ze pausu geratzen da egiteko, zero zabor helburu horren baitan. Hoi da, auditoretza lan bat izan da, elkarte desberdinekin eta aritu galanian, eta 38 adierazle edo indikadore egon dia, hoien arabera guk martxan genitun ekimenak eta neurtu dia, eta horrekin 100-tik 70 puntu edo lortu ditugu, esan bezala 5 izarretik 3, ez? Orduan oinarri bat ematen digu bidean aurrera juteko, ez? 5 dia gehienezko izar kopurua, pixkanaka izar kopuru hoien bila joan beharko genuke, ez? Eta hori da bentsat Hernanitik egin nahi duen apostua. Talako kontuek irakaspen asko eskatzen dituzte ere, ziurrenik eta aipatu zu zeharka ez, bakarrik ez duzuela egin, ez? Non fijatu zarete edo non dira adibide interesgarriak ez talakoei heltzeko? Esan dakoa, ez? Ohitura aldaketa bat bada, pedagogia lan bat ere badago hemen, nik uste lehenengo mailan jarri danean hondakinen debate hori denak ere ikusi degula hondakinek ze arazo suposatzen duten. Hondakinak ez dira bukatzen guk nunbait uzten ditugunean, ez, prozesu bat hasi behar da horrez, eta horrek ondori batzuk ere badituta. Uste debate honek guztiak lagundu dula hortan, ez? Denak ere herritar guztik ere kontziente izaten hondakinek ze garrantzia duten eta zer ondorio sortzen duten klima larrialdi hontan, ez? Eta hartzen dira neurri hauek klima larrialdiko ondorio horietan lagundu dezaketela, ez? Gaur egun, esan dezakedana da, edo niri iruditzen zait behintzat, atezatekoa badala neurri oso pedagogiko bat, norberari bere hondakinak kudeatzean nolabait ere bideratzen dulako eta oso bisuala dalako, eta horrek ere zer hausnartu gari ematen digulako egunerokoan praktikatzen dugun guztia, ez? Beraz, badugu Hernani horrez, lehenbiziko herritza ziurtagiri honekin, bada eredua Euskal Herriarentzat ere, beraz ikusiko dugu, ez, gaur egun hainbeste hitz egiten den klima aldaketa eta antzeko abarrak, ez, zertan eusten diren, eta honek ere hainbatean badu lotura burujabetzarekin, berarekin, eta horretan ere Hernani bazabiltzate bideo oso interesgarri bat lantzen, iragan urtean okerrez banabila aurkeztu zenuten herri burujabea izateko proiektua, ez? Zertan datza horrek edo nola azaldu daiteke zerren proiektua bera? Bai, urte batzutako barne lanketa badarama prozesu honek, 2021ko urriaren batian, publiko egin genuen Hernani burujabe plan estrategikoaren aurkezpena, eta plan estrategiko hau da, ere tokiko garapen jasangarriaren aldekoa, ez? Eta modu simple batean edo azaltzeko 2 galderei erantzuten die, ez? Zer nolako Hernani nahi dugu hemen eta hemendik eta epe batea, eta Hernani hori nola eraikiko dugu, ez? Zer hortan, tokiko garapen, baino jasangarri baten aldekoa, ez? Hor, detektatu dituguna da, pertsonak, oinarrizko beharrak, asetuak eukitzeko zeintzuk dian sektore estrategikoak, eta horietan lan egitea, eta horietako bakoitzean lan egiteko modu bat ere martxan abiatu dugu, ez? Erpin publiko, herritar eta ekonomikoa, 3 erpin horiek, 3 eragile horiek elkarrekin lanian ariko geanak, ez? Honek atzetik badu teorizazioa handi bat eta lan teoriko handi bat badu, baina gero praktikan ekimenekin martxan ikusten dana, ez? Eta urte eta erdilako ibilbide hontan ja ekimenak ere ari dira ikusten eta ari gadenak ere ekimen horietaz gozatzen. Hasiera batean ere txarto goratzen ez badute proiektuen aurkezpen bezalako bat egin zenuten eta gero hori eta gero ja da martxan jarri dira, zertan da orain ez, zenbat jarri ahal izan dira martxan? Baitu hainbat sektore estrategiko martxan,
bakoitzak bere abiadura darama, batzuk garapen maila handiago batean, beste datu gutxiago batean, baina ekimenak ari dira martxan, ez? Baditugu martxan elikaduran, gero igual sartu gaitezke gehiago, ez? Zatzmatz, baina bai elikaduran, bai zantzan, bai telekomunikazioetan, bai energian, ekimen desberdinak martxan, eta interesantena dana ez da udala bakarrik egiten nahi, ez? Udala herritarrekin batera. Hemen ikusi duguna da, honek bultzada eman dula herritar batzuk elkartu eta beraien artean ere udalari esateko zer behar duten, zer nahi duten, eta horrekin batea elkarrekin eraikitzen juteaz. Eta hori da Hernani burujaben nahietako bat edo helburuetako bat, ez? Herritarrak modu antolatu batean udalarekin maila berean lanean aritzea, ez? Eta hori lortzen ari da. Aipatu dituzu hor ertzez berdin batzuk, eta besteak beste, ez? Goazen proiektu horietaz gehiago hitz egitera, hor esaterako baduzue proiektutxo bat martxan zaintzaren bueltakoa, ez? Egia da azken urteetan gainera pandemiarekin, ez? Gehiago zaintza guztion ahotan dago, baina egia da horri irtenbideak emate aldera, ez? Proposamenak askotan geratzen direla gehiago sistema edo agintari handien eskuetan eta herriz herriagian bestelako kontu batzuk aurreatu daitezke. Bai, zaintza hitz egiten dugunean, badirudi azken aldin, ez? Lehen lerroan jarri dela eta asko hitzen diten dela zaintzaz. Ez guk argi ikuste genuen, zaintza beharrak gero eta gehiago izaten nahi diala, baina zaintza hitz egiten genunean ezin genura alde batera utzi zaintza lanetara dedikatzen dian lanbaldintzak, ez? Eta uste askotan zaintzaren inguruko diskurtso askoan kamotz gelditzen diala, beste erpin horri begiratzen ez diotelako, ez? Guk argi genuen, zaintza sektore estrategiko bat dela, Hernani burujabe bezalako plan estrategiko batean lehen lerroan egon behartzula zaintzak, beharraz aparte lan pedagogiko handia dagolako egiteko zaintzan ere, eta bi helburu markatzen ditugu zaintza sektorian, batetik zaintza behar hoiei hobeto erantzutea, eta bestetik baita zaintza lanetara dedikatzen dian hoien baldintzetan ere modu positibo batean eragitea, ez? Neurri zehatzak hartu ditugu, ez? Batetik etxez-etxeko laguntza zerbitzu publikoa dago, eta horria Hernaniko Udalak apostu importante bat egintzun, batetik ordu kopuru gehiago ematen ari gea, eskaintzen ari gea, eta esango nuke Euskal Herrian proportzioan ordu gehien eskaintzen dituen herrietako bat gehala, eta bestetik, inbertsio ekonomiko handi bat eginda, lehenengo aldiz langile horiek lan hitzarmen bat edukitzeko, ez? Hor, udalak esfortzu handi bat egin du, eta poztekoa da lehenengo aldiz lortu dalako langile horiek eukitzea, ez? Eta bestetik, berritzailea den zerbitzu bat ere sortu dugu, edo programa bat sortu dugu, ez? Auzozaintza izena duna, hontan adineko pertsonen bakardadeei aurre egin nahi diegu, aukeratu gabeko bakardade horiei, eta batetik, identifikatzen ditugu pertsona horiek, beraiei esku hartze bat eskaintzen diegu eta komunitatean txertatzen laguntzen diegu. Baina era berean, lan hori egiten dute zaintza lanetan dabiltzan maitelan irabazi asmoik gabeko kooperatibako pertsonek. Bai, honekin lortzen duguna da, pertsona hauek bere garaian atzerritik etorritako emakumeak dira, zaintzara dedikatzen dianak, kooperatiba sortzeko lana egin zuten, eta udalak hitzarmen bat dauka beraiekin programa hortan parte hartzeko. Lortzen duguna da, beraiek lan estable bat eukitzia, eta lan jardunako parte bat formaziora ere dedikatzen da, eta kasu honetan euskararekin adira langile hauek. Beraz, sare handi bat bai osatzen duela zaintzaren, aipatu dituzun proiektu hauek, eta nolako harrera izan du honek herritarrengan, ezta? Agian beste proiektuekin ere errepikatu daiteke, ez gauza berriak dira, eta herritarrak ere horretan murgiltzea. Bai, auzozaintza proiektu honek, auzozaintza sare publiko komunitaria izana du, bada, bakardadean egon daiteken pertsona hori arreta ematea, baina komunitatera berriz ere bueltatzea da helburua, ez? Hortarako komunitateak prest egon behar du. Eta hemen programa honek urte bete du orain, eta 3 auzotan jarri genuen martxan, eta hor ezinbestekoa izan da auzo elkarte horietako, auzo horietako elkarteen laguntza, ez? Nolabait ere, beraiek ere agente komunitario bezala ikusten dute, ez? Eta uste lortu degula debate hori edo hausnarketa hori kalera ateratzea, ez? Eta eragileek bere burua ikustea, gu adineko pertsona hauek sozializatzeko agente aktibo izan gaitezke, ez? Urtebete proiektu honekin, 15-20 pertsonen segimendu individualizatu bat egiten da, taldeko ekintza batzuk ere egin dira, eta pertsona hauekin egotea
eta beraiek kontatzen dutenean eta balorazio egiten dutenean gozada bada, ez? Aurrekoan beraietako batzukin egon eta esaten ziaten, ez? Ni ez nintzen etxetik ateratzen, baina bain gogoa daukat etxetik ateratzeko, ez? Eta auzo bateko elkarteko kide batek esatezen, ez da zein diezuen hauei, ez diala gelditu ere egiten, ez? Bueno, merezi du, ez? Balorazio horiek eta feedback horiek jasotzen baldin baitugu, merezi du martxan jarri ditugun programa honek. Eta esan bezala, proba pilotu bat egin dugu, baina bain pixkanaka herri osoan zehar zabalduko dugu. Gero beste kontutxo bati helduta, ez? Hernanik baduka bere txampon propioa, ez? Aurrela esan da oso kuriosoa egiten da, eredu nahiko badira honek merkatuan edo herriko merkatuan ere izango du eragin nabarmena izan ere, ez? Halakoetan kapitala bera udalerrian bertan mugitu da. Hori da. Bai, honen hausnarketa etorri zen, Hernani Burujabe plan estrategikoaren barruan, pandemia hasi aurretik hasi gina, baina pandemia nolabait azeleratu egin zuen, ez? Eta horra hausnarketa bat zegoen, ez? Esate genuen, diru laguntza publikoak, bono sistemak eta jartzen ditugunean, herritarrei mesede bat egiten zaie, eta mesedetu egiten dira, komertzio txikiaren nolabait bultzatzaile edo, ez? Baina bai ikuste genuen, ez, adibidea jartzearren, 40 euroko bono bat 50ean bihurtzen danean, 10 euroko alde hori instituzio publikoa jartzen du, baina ez dago sistemari garantizatzeko diru publiko hori herrian bertan geldituko danik, ez? Horri bueltaka hasita, Ekilur kooperatibakin topo egin genuen, eta hauek badute sistema bat, eta haiekin hitzarmen bat egin genuen, ez? Eta nolabait da, hobari sistema bat. Kanpaina desberdinak egin ditugu, eta da, sare hortan dauden komertzioetan erosketa bat egiten degunean eta sistema honekin ordaintzen degunean errekarga bat jasotzen dugu, ez? Ez da gutxiago ordaintzen degula, baizik eta hobari bat jasotzen dugu berriz ere komertzio txikian gastatu ahal izateko, ez? Sarean dauden horietan. 80tik gora establezimendu daude sartuta, 600 gora bazkide, eta azkeneko kanpaina, Gabonen inguruko kanpainan egin genuen, eta datuak argia dira. Sartudan diru publiko bakoitzeko, edo sartudan euro publiko bakoitzeko, 6 euro inbertitu dira. Eta 6 euro horiek ibilidia, euro publiko bakoitzeko 6 euro ibilidia edo dabiltza Hernaniko komertzio txikitan bueltaka, ez? Sistema oso konpletoa den sistema bat da, komertzio txikiarekin edo merkataritza txikian apostu egin deguna eta horra abiatu deguna, baina Hernani Burujaben dauden eragile eta sektore desberdinetan zehar lerroa izan daitekena, eta zergatik ez, eta lantzen ari gara udalak berak ere sistema honekin kobratu ahal izatea, ez? Bai ordainketak egin, baina baita bere zerbitzuen kobraketak ere egitea, ez? Datuak oso onak dira, irailean hasi ginen kanpaina bat egin genuen iraila aurrea bitartean, Gabonetan beste bat egin genuen, eta ez dugu sistemarik eukit emaitza hau emandunik. Bai, ez, egia da ibilbidea ez dela luzea, eta badirudi ez, ikusiko dugu orduan ez, horrela jarraitzen duen. Eta hori ere, aipatu dugu ez, herriko merkataritza bera, eta hor bada beste afera bat, baduela harremana ez, herriko, edo ez, inguruko elikagaiena izango litzatekena ez, horrekin nolako esku edo harremana duzue? Beste sektore estrategiko bat, ez, elikadura burujabetza edo esaten dioguna, Hernani Burujaberen barruan, ez. Eta zan, nola egin plan bat, Hernanin sortzetik, Hernanin kontsumitzeraino, ez? Eta bide hori guztia erresteko, ez? Eta lehen esate genuen bezala, ez? Maila teorikoan esate genuen hori, ez? Nola egin udalak herritarrekin batera eta sektore ekonomikoekin batera. Hemen lortu dana da, lehenengo aldiz Hernaniko abeltzan eta nekazarien elkarte bat sortu dala, ez? Bultzatu dala. Eta horrekin, Hernaniko udalak hitzarmen bat egin dula, diru bat bideratu dula hortara, beraiek dituzten beharrei asetzeko, ez? Elkarte bat sortu da, beste bat ere, kontsumo elkarte bat ere sortu da, herrilurri zen aduna, eta bi elkarteak elkarlanean daude denbora osoan, esate genuen zirkulo osoa itxi ahal izateko, ez? Hernanin ekoizten dan hori, Hernanin bertan kontsumitzera, ez? Elikadura plan oso bat diseinatzen ari gara, egun hautan aurkeztuko deguna, eta tartean bai egongo da neurri garrantzitsu bat hartuko dana transformazio gune bat edo sortzearena, ez? Hau da, badia hainbat produktu ekoitzi daitezkenak eta momentuan kontsumitzen edo saltzen ez badia galdu egin daitezkenak, ez? Transformazio gune honetan nola egin Hernanin produzitu dan hori transformatu eta beste modu batera kontsumitu ahal izateko modu erakargarriago batean, ez? Orduan, nolabait ere zirkulu guztia ixten ari gea.
Eta zirkulo horretan ere ez, bada jasangarritasuna, eta horretaz ere hitz egin barra daukagu, gainera batez ere azken hilabeteetan, hainbat proiektuta zitzaitun da telebistan, lehen kasik ez zenituen ikusten ez nuen ezagutzen ez, energia gora eta bera, eta Hernanin ere ez, horri bidetxoa ireki gura izan duzue. Bai, jasangarritasuna bada gure proiektu estrategikoaren zeharlerrotasunen bat, eta energia bada ere beste sektore estrategiko bat, ez? Energia burujabetzaren baitan ere, Hernanin sortu da Enerkom izenadun energia komunitatea, beti ere irabazi asmorik gabeko energia komunitate bat, nik uste hori azpimarratzea ere garrantzitsua dela, ekimenak aurrera eman daitezkelako irabazi asmorik gabeko dian eragileekin, ez? Eta hala ari gea egiten. Komunitatea sortu da, 100 gora bazkide bagaude komunitatean, udala bera bazkide bat gehiago da, eta hemen dagoen plana da, jada hasi dira eraikitzen, eraikin publikotan udalak albidetuko du plaka jartzea, plaka fotovoltaikoa jartzea, eta hor sortzen den energia aprobetxatu ahal izatea komunitateko bazkide dianen artean, ez? Nolabait ere sortzea eta gero konpartitzea, ez? Konpartitua edo deitzen zaion sistema honetan. Zer mundu guztiak ez dauka etxe bat edo teilatu bat nun plaka jarri, eta mundu guztiak ez dauka inbertsio hori egiteko dirua, ez? Orduan zertarako dago udala, gutxien daukan tenoiei lagundu ahal izateko, ez? Orduan udalak baliabideak baditu, jartzen ditu, eta udalak egiten duna da errestu energia hau etxe gehiagotara iristia, ez? Izan ahalmen ekonomikoa edo ez izan. Eta horretaz aparte, ez aipatu dugu hainbat ertz badirela, badude teknologiak ere, baina bestak beste, uste litzaiak galdetzea apur bat pobrezaz eta bazterketa sozialaz, ez? Izan ere, ez ditugu bizi garai bat ere xamurrak horri dagokionez, eta ea kontatu aldi guztunez, kasu honetan edo alor horri iritzita zein den Hernaniko egoera. Hernaniko egoera ez da desberdina beste herrietatik, ez gehiago edo ez gutxiago, ez hobeto ez okerro, ez? Zoritxarrez, krisi garaiak daudenean beti gutxien daukatenak ateratzen dira kaltetuenak, Hernanin egoera horiek baditugu, hausnarketa egin behar deguna da, egoera horiek nola aurre egin, ez? Eta gure plan estrategikoan Hernani burujaben ere badago hori buruan, ez? Modu asistentzialista batean egin behar degun pertsona hauen hartatzea, edo pertsona hauek tresnak eta baliabideak eman behar dizkiogun beraiek beraien bizitzan aurrera egiteko, ez? Adibide bat, ez? Aipatze genuen energia komunitatea oraintxe aipatu degula, ez? Udal guztiak dauzkagu energia pobrezian dauden pertsonentzako diru laguntzak, ez? Eta zergatik ez energia pobrezian dauden hauei energia bera eraman, ez? Eta horregatik esaten genuen energia komunitatea eta kontsumo autopartekatuarena, ez? Ez dauka nahi zergatik ez diogu energia emango, ez? Uste ere behar gehien dutenei laguntzeko beste paradigma batean sartuko ginatekela, eta nik uste etorkizuna hortik datorrela, ez? Laguntza guztiak ondo daude, baina hausnarketa bat egin behar degula. Laguntza askok badutela ere etiketatze bat. Eta uste erakunde publikoek hortan hausnartu behar degula eta beste mota bateko laguntza sistemak herritarrak ahaldunduko dituen laguntza sistema jarri behar ditugula martxan. Beste gai batzu helduko diegu ez, izan ere, hemen esan dugu ez, abanikoa zabala baduzu hori arakatzea baino ez dago, badibideak ikusi eta ikusteko ere ez, bilbideak egin daitezkela. Eta honetaz, aparte esan bezala, orain gutxi udalerrian izandako eskubide urraketen bueltako txosten bat aurkeztu duzu ez, horretaz zer gehiago kontatu aldi guzu ez, izan ere azken aldian memoriarekin lotuta ere gabiltza urrats asko ikusten, eta hor Hernanitik ez heldu gura izan diozue, ez, hauspo horri. Bai, Hernani bai izan dela azken hamarkadetan violentzia politikoa neurri handian jasadun herri bat, ez? Azken 40 urtetan lan hau izan da 1960tik gaur egun arte, 1056 giza eskubide urraketa jaso dira eta 707 biktima. Zenbakiak ikeragarriak dira, ez? Lanketa hau 2014an edo hasi izan, ez? Garaiko udalak eta bertan zeuden alderdi edo udal talde politiko desberdinak adostasunez bizikidetza lantzen hasteko erabaki hartzen dutenetik, pauso desberdinak emantzean, eta 2017an Arantzadi Zaintza Elkarteari enkargatu zitzaion dokumentazio lan hau egitea, ez? Txosten aurkeztu eta azkeneko nolabait ere, azkeneko pauso edo mendana liburu aurkezte izan da, ez? Esan bezala,
asko sufritu duen herria da, sufrimenduak oraindik ere badiraute, oraindik ere bukatu ez dialako, baina horiek denak ezagutarazi behar dira. Ez? Pertsona batzuk beraien testigantza eman dute izena bizenekin, beste batzuk ez dute izena bizenik eman nahi izan, beste batzuk ez dute testigantzarik eman, baino artxiboan eta datuak badaude. Uste bakoitzaren, liburu hortan agertzen dian, biktima bakoitzaren erritmak errespetatu gen behar ditugula. Eta nik uste udaletik, udaltalde politiko guztiak hortan bat eginda saiatu gehala. Eta esaten genuna, herriko egia jakin behar dugu. Ez? Aurrera egin ahal izateko, ez? Bizikidetzan pausak eman behar balin baditu, jakin behar dugu aurretik zer dan gertatu dana. Eta liburu hori hortarako tresna bat da. Ez gertatu danaren inguruko relato bat egiteko, bakoitzak bere relatoa egingo durako seguraski, baina gertatu dana hor dago eta hor datuak daude, eta argi eta garbi agertzen da, Hernani asko sufritu duen eta sufritzen ari den herria dela. Bai, ez azkenan errekonozimendurako tresna bera bada. Lehenengo pausua, ez? Biktima horien rekonozimendurako lehenengo pausua bada gertatu dana jakitea, ez? Zer gertatu da, zenbat biktima daude, eta horrengo pausua, eta horrekoan udaltalde politiko guztiek gauza bera esate genuen, ez? Horrengo pausua bada biktimei errekonozimendu hori egitea. Gero bestaldetik izan zirelako, izeneko txokotxo bat ere inauguratu duzue. Zer dakar honek, izan ere berritasunik ere honek badakar apur bat ez, lantzen den gaiari, eta bakarrenetariko ez, bigarrena edo ez daki den hori, zu kontatuko jazu beto. Bai, bigarrena Euskal Herrian, lehenengoa Derion dago, eta hau beti esaten dut, eta aurkeztu dugun za desberdinetan, ekitaldi desberdinetan, eta aipatu dut. Udalarentzat xumea izan daiteken egitasmo bat balin bada, udaltalde guztiari, gobernutalde guztiari asko bete digun proiektu bat izan da, egitasmo bat izan da. Ustet, erakunde publikoak bagaudela lan ezigarri bat egiteko, pedagogia egiteko, eta ustet, dolu perinatala hain tapatua, hain gordeta dagon gaia azalaraztea, kasu honetan udalaren lana bazala, ez. Prozesua oso politia izan da, ikusita dolu perinatalaren atzan dagoen sufrimendua, baina oso modu xumean abiatu genuen, ez. Herritar bat nerekin jarri izan zuzenean harremanetan, esan ez bere txantze gertatu zitzaion, Esti Zeberio eta Dani Llopis, bikoteari, gertatu zitzaien, 24. astean okerrez banago, umea galdu zutela. Eta berak adierazten du, ez, berari umea erakutsi zioten, baina ez zioten aukerarik eman ume horrekin zer egin, edo gorpuzki horrekin zer egin, ez. Eta berak, hori landu edo lantzen jundanean, konturatu da, olako galerak gertatzen dianean, errituak egiteko espazio fisikorik ez dagoela. Eta horren harremanetan jarri zen, eta zeitun ulertu genuen. Segituan konektatu genuen bere minakin, bere beharrarekin, eta jendartean zegoen behar horrekin, ez. Orduan, basati zute oso modu xumean, hau hasitzen zinegotzi bat eta biak pasiatzen hilerritik gune egokiena bilatzen. Argi genulako bazter batean ezintzula izan, eta orduan hilerriko sarreran dagoen gune zentral batean kokatu dugu, artista batekin, erraniar artista Satxa Jauregikin jarri ginen harremanetan, berak bere proposamena egintzun, eta izan da talde lan bat, bai sufrimendu hau izan zuen familiarekin, Eskutsik elkartearekin, artistarekin eta udalarekin batera, ez? Eta orain aste bete inguru edo aurkeztu genuen da esan bezala, Gertutik gertatu ez bada, sufrimendu hau ulertzea zaila da, baina inauguratu genuen egunean, ikusi genuen benetan dolu perinatalak zer nolako mina eta sufrimendu eragiten duen, ez? Zenbat familia gerturatu zian, eta asko gertukoak zian, eta ez genekin gertatu zitzaiela, ez? Eta oso betegarria izan zen guretzat familia horiek eskerrak ematearena, ez? Nolabait min hortan lagundu balin badezakegu, ustet udaletik oso pozik egon gaitezkela, ez? Hernanin kokatuta balin badago ere, Gipuzkoako bakarra da Euskal Herriko bigarrena, ez da hernaniarrei zuzendutako espazio bat, hemendik ere, mundu guztiak fase hontan balin badago, behar hori sentitza balin badu, Hernaniko hilerriko ateak irekiak ditu eta izan
zirelako txokoa ere beraien eskura dago. Eta bukatzeko, sagardoak ere egiten du ospetsu, Hernani, eta orain txotx garai betean aurkitzen gara, ez? Horre kanpaina bat aurkeztu zenuten, hasieran bai eraso matxistak eta rasistak prebenitzeko, eta horren bueltako kanpaina berria, gainera hor, interesgarria ere iruditu zitzaidan, ez bereziki, pedagogia aldetik ere, ez, ostalariekin harremana izan duzuela hau aurrera ateratzerako orduan, nolako esperientzia izan da izan ere, ez da inoikoa, ez? Alako formakuntzak abian jartzea. Bai, ostalariekin azken urteetan elkarlanan gabiltza formakuntza desberdinak emanez eraso matxista edo arrazistari gertatuko balitz ze protokolo dagoen eta martxan nola jarri, erantzun ona dauka, ostalarien partetik beharrezkoa ikusten degulako. Sagardoaren kulturan, sagardoaren munduan txotx garaia bada, segurazki ez, seguru, jende gehien erakartzen duna, ez? Oso garai politxe izaten da, sagardoaren mundua ezagutzeko, Hernanin eta inguruko herritan sagardoaren lurraldean gure izaeraren parte bat badalako, ez? Gure baserriak eta gure ingurunea defini ezin litzateke sagardorik eta sagardoaren kulturari gabe, ez? Sagarri gabe eta gabe. Kanpaina hau zertara dator, gu oso pozik gaude, ez? Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo sagardoaren munduaren eskaparate izatearekin. Baina, kanpaina honek eta luzatu den espotak argi esaten du, sagardoa ez da aitzakia edozer jarrera izateko, ez? Edozer jokabide izateko, ez? Jokabide desegoki asko izaten dira, askotan emakumeek LGTBI kolektiboko pertsonek edo pertsona arrazializatuek sufritu behar izaten dutena, eta askotan sagardoa aitzakitzat jartzen da, ez? Ez, sagardoa ez da arazoa, ez? Arazoa da norberak izan dezaken jarrera, ez? Eta hau izan nolabaiteko deialdi bat, ateoak irekita daude, etorri, gozatu sagardoaz, gozatu Hernaniz, gozatu sagardoaren lurraldeaz, baina duzen jarrera ez dugu onartuko, ez? Ez erabili sagardoa aitzakitzat, ez? Norberak hartu dezala bere burarekiko ardura, eta ingurunekoek ere, beraien inguruan dauden pertsonena ere, ez? Ze espota izan da, igual oihartzun gehien izan duna, ze izan du oihartzuna, baina kanpaina honetan beste lelo batzuk ere bazeuden, ez? Eta bat da oso sanguratsua eta oso interesantea dana, ez? Eraso bat, eraso izaten jarraitzen du, baita zure lagunak egiten badu ere, ez? Eta uste, ardura kolektibo hori ere hartu behar degula, eta ez egokiak diran jokabidak dauden horietan, gure inguruko jendea ere gelditu behar degula. Eta hortaz aparte datuak aurrerago ezagutuko ditugu, baina tira, ez? Oraingoz nolari da izaten aurtengo denboraldia? Alokairuaren kudeaketa zahanztea. Errenta hilero kobratuko duzula ziur jakitea. Eta zure etxea esku honetan dago.